Urtero legez, martxoko lehen asteburuan, ataunen ere ez zuten aspertzeko pentsamendurik izan. Beti moduan, bakoitzak bere mozorroa jantzi eta ataungo kaleetan zehar kale gira dotorea egin zuten. Otsoak dantza taldeko partaidek ere, dantza polita eskaini zuten herriko txoko ezberdinetan. Aspaldiko partez egualdi hona daukeu eta aprobetxauko deu, kale giratxo bat iteko, plazatik bitorren hartze, eta buelta ingo deu. Eta gero izango dituzue karaokea, argazki katantzea, eta bukaeran afarie. Fotokol dotore batean ere, atera zituzten argazki dotore askoak. Eta helduek ere, kantuen melodiei ahotsa jartzeko aukera ere izan zuten afalostean. Ataungo inauterietako 6. jaialdia ere dotore askoa izan zen.